Arratsaldeon eta mil esker gerturatu zareten guztioi. Ongi etorriak Sakana sariak bigarren edizioaren sari banaketara. Sakanako sozioekonomia behatokiak sustatzen duen ekimena dugu Sakana sariak eta Ibarreko bizitza sozial, ekonomiko edo ingurumenean laguntzen duten irabazi asmorik gabeko edo irabazi asmodun proiektu kolektiboak aitortu nahi ditu. Eta zuen baimenarekin desinfektatuko du gero mikroa. Gaur emozio politiak biziko ditugu lakuntzako kultura etxe honetan, baina lehenengo belarriak goxatu dituzue, baina gehiago goxatuko ditugu, eta baita bihotzak ere. Talauen taldea dugu, bera. Haize berriak bandako kideak ditugu hiruak, sakandarrak. Aipatu dugu lehen hau ere bai, Sakanako sozioekonomia behatokiak sustatzen dituen sariak dira hauek, baina nortzuk osatzen dute behatokia? Behatokia udaletako eta mankomunitatako ordezkariek, alderdi politikoek, sindikatuek, enpresetako ordezkariek, hezkuntza eragileek, gizarte zerbitzuek, Nafarroako enplegu zerbitzuak eta elkarte sozioekonomikoek osatzen dute. Eta zein da behatoki honen egitekoa? Beste batzuen artean, Sakanako garapen sozioekonomikoaren inguruko hausnarketak egitea, plan estrategikoaren ebaluazioa egitea, ekintza lerroen moldaketa edo berrien proposamenak egitea, eta instituzioei txostenak eta proposamenak eskaintzea. Laburbilduz, eskualdeko baliabideak erabiliz eta lankidetzaren bidez, eskualdearen garapena bultzatu nahi du behatokiak. Eta Sakana sarietan, gure eskualdeari eta komunitateari ekarpena egin dioten proiektuak eskertu eta aitortu nahi ditu. Sakana osokoak, sakandarrentzat eginak eta garatuak. Eta honetaz guztiak, hitz batzuk eskatu behar dizkiot, Sakanako mankomunitateko lehendakaria den David Orozi. David? Paspare. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin eskerrik asko, sarau hau prestatu zuen hoi, hor atzean zaudetenok, zarete hona etorriko, baina ezinbestekoak zarete, eta eskerrik asko zuei. Iazko Sakana sarien lehenengo edizioa martxan jarri genuenean, zalantza bat genuen. Ez genekien momenturik txarrenean edo beharrezkoenean iristen ziren. Beharrezkoa, ezinbestekoa, esango nuke, izan zen bezala iazko sarituen lana. Pandemiaren gogorrenean, auzolanean, gaur ere gurekin dauden bai makerrek, bai jostunek, modu kolektiboan, komunitatearen onerako, Sakanan gauzak egiteko dugun moduaren adibiderik onena eman zeniguten. 7 ekimen izan ditugu aurten mahai gainean eta guztiek meriziko lukete saria. 100 sakandar modu zuzenean inplikatuta hauetan guztietan. 100 herritar izan diren bezala, bozketan parte hartu izan dutenak. Jendeak saritutako ekimena, zaurgarriak diren pertsonekin lan egiten du. Honek ere egiteko modu bat eta baloreak erakusten ditu. Zailtasunak zailtasun, inor atzean ez uzteko asmoa. Zorionak saritutakoei eta izan etzaretenoi, lan itzela egiten duzuelako. Eta eskerrik asko parte hartu duzuen herritar guztioi. Cuando el año pasado pusimos en marcha la primera edición de Sakana Sariak, no teníamos claro si era el mejor momento, pero quizás sí era el más necesario. Como necesario, imprescindible más bien, fue el trabajo que en lo peor de la pandemia, en Auzolán, realizaron los colectivos premiados, makers y costureras, que hoy nos acompañan también. Nos disteis el mejor ejemplo de cuidado e implicación con la comunidad y el colectivo. Este año hemos tenido 7 propuestas. Todas merecerían un premio. Cientos de sakandarras implicadas en ellas, como cientos han sido quienes han tomado parte en la votación para decidir el premio otorgado por la gente. La iniciativa premiada trabaja con la gente más vulnerable. Eso también nos enseña una manera de hacer las cosas y unos valores. Ante cualquier dificultad, el compromiso de no dejar a nadie atrás. Enhorabuena a los premiados y a quienes no lo habéis sido, porque hacéis un gran trabajo. Gracias a quienes habéis tomado parte en la toma de decisión de estos premios. Eskerrik asko guztioi.
Hau egin behar dut momentu oro, Osea, parra egin, lasai. Bueno, Davidek esan du, asko izan zitezkeen eta asko merezi duzue, asko dira merezi duten erakundeak, proiektuak, norbanakoak, ekimenak, baina aurten 7 izan dira finalistak, eta 7 horiek zeintzu diren esanen dizuet. Batetik biak bat elkarteak 3 langile ditu, 2011an sortu zen, eta sortu zenetik, dibertsitate funtzionala duten pertsonen bizikalitatea eta ongizatea lantzen ditu animalien harremantzearen bidez. Bestetik, Trikutrail kirol elkartea. Trikutrail sakanako mendi lasterketen artean berriena izanik ere maila gorenean jartzea lortu dute eta gainera oso denbora gutxian. Arakilgo bioniztasunaren zaintza sarea. 50 herritarrez eta nekazariz osatua dago. Eta honek, ugaritzen ari diren haziak eta froitarbola barietateak modu kolektiboan ugaritu eta mantentzeko helburuarekin egiten du lan. Guaixe astikaria, 25 urte, baino gehiago daramatza sakana batzen. Oso ezaguna dugu guretzat. Hilabetekari bezala hasi zen, ondoren irratia etorri zen, gero astekari bihurtu zen. Guaixek sakandarren aniztasunaren isla izan nahi du. Baikor Worldwide, lan eta lanpostu berrietarako formakuntza eskaintzen du. Eta tokiko hornitzaileen aldeko apustu garbia egiten du. Altsasu auzolanean eraikiz elkartea. Auzolanaren bidez, mota desberdinetako bizilagunak bilduz, guztiona dena zaintzen dute. Bakoitzak bere aletxoa jarriz eta bizikidetzaren aldeko lan handia eginez. Pikuxar elkartea. Herrigintza, kulturgintza eta euskararen alorrean gogor ari dira. Eta Irurtzun inguruan erreferente ere bilakatu dira antolatzen dituzten jarduerengatik. Gau beltza, kontzertuak, tailerrak, erakusketak denetarik ditute. Baina gaur 2 sari emanen ditugu. Bata orokorra, behatokiak hautatutako epaimaiak ematen duena, eta bestea sakandarrek bozken bidez, botoen bidez, erabaki duzuena. Bigarren honekin hasiko gara, eta esan behar dugu oso pozik gaudela, parte hartzea handia izan delako, 800 parte hartzaile inguru izan dira, beraz, zorionak eta jarrai dezagun parte hartzen, mila esker, eta esanen dugu, nor den, zerbait bota duzu, eta pistak eman dituzu, David, baina sakandarrek erabaki duzuenez, aurtengo sarietako bat irabazi duena, sakana sariak, 2 bat proiektua. Bueno, eskerrik asko guztiei, egia esan ez genuela espero hautagaitzak izatea, sorpresa bat izan zen. Ez da ez genuen espero ez da ere herriaren erantzuna, ez? Guretzat, gure 10. urte urren honetan, bukatzen ari garela, opari polita. Eta, bueno, bukatzeko, esan batzuetan pentsatzen dugula gu bakarrik gaudela gure bidean, ez? Inklusioan, eta, bueno, pixkat sakana animalik lagutako esku hartzeetan erreferente izaten, eta, bueno, horrelako ekintza eta sariekin konturatzen gara, bide horretan ez gaudela bakarrik orduan, mila esker. Mila esker zuei. Zorionez, gertutik ezagutzen dut egiten duzuen lana, eta jarraitu. Behar zaituztegu eta. Eta orain epaimaiaren saria. Aipatu dizuegu sakanako behatokiak antolatzen duela epaimaia, baina epaimaikideak nortzu diren ere esanen dizuet. Batetik, sakanako mankomunitatetik David Oroz, lehendakaria. Burunda Bailarako tokiko erakunden ordezkari bezala Javier Oio, Altsasuko alkatea. Aranaz Bailarako tokiko erakunden ordezkari bezala Silvia Marañón, Etxarri Aranazko alkatea. Arakil Bailarako tokiko erakunden ordezkari bezala Gorka Ovejero, Arbazuko alkatea. Belardi ekoizleen elkartetik Begoña Goikoetxea. Bierrik Fundaziotik Eneida Carreño. Sakanako enpresarien elkartetik Javier Artetxe. Bidelagun Turismo elkartetik Bale Normazabal. Eta sakanako dendari eta ostalarien elkartetik Tania Gamboa. Eta denak ez ditugu deituko, hau txikia da, orduan 2 deituko ditugu, bale? Batetik Gorka Ovejero, esan bezala, Arakil Bailarako ordezkaria eta Arbazuko alkatea,
Eta Silvia Marañon, Etxarri Aranazko ordezkaria eta Aranaz Bailarako ordezkaria eta Etxarri Aranazko alkatea. Nahi duzuenean, zuek emanen duzue. Bai, sentitzen dut. Lehen ez dio eman. Kolokatuko gara, Bueno, txaldeon. Lehenik eta behin eskerrak ematea serie honetan, serie hauetan parte hartu duen guziei. Hautagaitzak aurkezten, bozketetan egon direnei, eta baita ere hautagaitza eta hautagaitza ez diren elkarte eta jendea, sakandarrak, egunero gure bailara bizitoki atsegin eta gustuagarria egiten duten guziei, ez? Eguneroko lan horretan aritzen diren guziei, eskerrak hemendik eman nahi dizkiegu. Dena den, hautagaitza batzuk egon dira, sari hauetan, eta esan beharko dugu, aurtengo sakanako sariak lortu duen, Arakilera joan da, eta nekazal eta pianistasunaren zaintza sareak lortu du aurtengo saria. Zorion. Para dar el premio este año no ha sido tarea nada fácil. Por la calidad de las propuestas, hemos tenido en cuenta 3 factores principales. Por un lado, el medioambiental. Esta iniciativa hace frente a pérdida de biodiversidad agrícola. Su objetivo es recuperar y reintroducir las variedades locales de hortícolas, frutales y leñosas utilizadas y adaptadas en nuestros pueblos durante cientos de años. La social. Detrás de esta iniciativa está la apuesta por recuperar el patrimonio agrario y cultural, así como los saberes y conocimientos relacionados con estas semillas y frutos, todo ello basado en el trabajo colectivo. Y por otro lado, el económico. Y estas variedades son únicas en cuanto a su adaptación, sabor, aromas y formas. Además, su intercambio es libre, que es muy importante. Todo ello hace posible el cultivo local de alimentos de calidad y abre oportunidades para promover y diversificar nuevos proyectos agrícolas de forma sostenible y rentable. Zorionak eta benetan mil esker. Orain bai. Opa, arratsaldeon. Nada, simplemente agradecer un poco pues, a Araquil, a Sakana, a toda la gente que ha trabajado para este proyecto y animar a la gente a que se anime a todos este proyecto y todos los demás. Y que trabajar es bonito y recuperar variedades es bonito y todo es muy bonito, pero hay que trabajar. Y nada, agradecer a todos y a todas. Dale, eskerrik asko. Bueno, oneraino, mil esker berriz ere, bai Arakilgo bioanistasunaren zaintza sareari, bai biak bat elkarteari zorionak, biei, mil esker. Orain auzatea dago, atzekaldean baduzu epikatzeko zerbait, baina, bueno, lehenik eta behin Talauen taldeak azkeneko kantatxo bat eginen digu, eta nik zerekin bat jarriko dizu, eta hasi pentsatzen, datorren urtean, nortu izan daitezkeen, pila bat dauzkagu, hautagai bezala, osake, mil esker guztioi, Sakana bizi eta ederrau elkarrekin egiten jarraitzeagatik. Zorionak.